Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaur gurekin platoan izango ditugu alde batetik Nafarroako ikastolen elkartetik Josu Reparaz eta bestetik AHT Gelditu Nafarroa plataformetik Julio Villanueva. Baina orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko otsailaren 15 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1564 urtean, Galileo Galilei italiar filosofo, fisikari eta astronomoa jaio zen. Urte batzuk beranduago, 1728an Madrilen, Whartoneko dukeak Espainiako lehen talde mazoia sortu zuen, Tres Flores de Lis. Egun berean, baina 1951 urtean, Alfontso hirugarrenak abdikatu zuen eta bere semea Joan Borboikoari utzi zion tronua. Handik gutxira hil zen otsailaren 28an. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 2003 urtean, mundu mailako manifestazioak egin ziren Estatu Batuen aurka Irak inbaditzeagatik. Giza historiako herritarren mobilizaziorik handiena izan zen. Ikus ditzagun orain gaurko albisteen lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera. Gaur otsailaren 15 da, asteartea, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Koronavirusaren neurri murriztaileak gaurtik aintzinera bertan bera dira. Nafarroko gobernuak eta Kantauriko Konfederazio Hidrografikoak koordinazio sistemak eta uholden prebentzio indartzea adostu dute Bertizen egindako topaketa batean. Lan autonomoko profesionalek mikroenprese kolektibo haulek eta gaztek 7.500.000 euro eskuratuko dituzte enplegurako aktibatzeko laguntzetan. Lab sindikatuak salatu du Xilema Fundazioak 5 langile kaleratu dituela eta azpimarratu du gobernuak egiten duen gizarte zerbitzuen kudeaketa negargarriak sektorea prekarizatzen duela. UAGen eta UKan nekazarien sindikatuak greba deitu dute landa eremuan martxoan 3. Txantreako Ezkaba kalearen inguruak mugikortasun baldintzak hobetu ditu, oinezkoendako eremuak handituz eta bidegorri tarte berri bat eginez. Iruñako udalak hasierako onarpena eman dio lehen zabalguneko hiri jarduketa eta babes plan bereziari etxe bizitzak banatzea erraistuko duena eta oinezkoentzako lekua irabaziko duena. Iruñako udalak 2022an 1.883.500 euro bideratuko ditu hiriko 33.600 argi puntu inguru mantentzeko eta konserbatzeko. Zibiboxeko 3 zentrok otsaian modu intensiboan lan egitea proposatu dute osasun mentalari buruzko estigmak hausteagatik. Ez dira 1.000 dira. Gure ondasuna berreskuratzen izenburupean Elizak bereganatutako ondasunak aldarrikatzeko elkartaratzea egingo da otsailak 16an gobernu ordezkaritzaren aurrean, arratsaldeko 6:30. Pasa gaitezen gaurko agenda errepasatzera. Gaur otsailaren 15 asteartea liburuz liburu memoria azalean Angel Errok bideratuta irakurle taldea bilduko da Iruñeko Zibikanen. Bestalde arratsaldeko 7 Nafarroako Antzerki Eskolan bertso sorta dramatizatuak Bertsoaroa 2022 dagozkienak. Sarrerak 5 eurotan salgai Naeren webgunean. Partaideak Aner Euskitze, Aize Arana, Leire Bargas eta Oiana Arana izango dira. Gaur arratsaldeko 7 ere, baina Katakraken, luminiszenteak liburuaren aurkezpena Igone Mariezkurrena eta Irantzu Pastorren eskutik. Bihar otsailaren 16an asteazkena, arratsaldeko 4:00 mozoraldia ipuin kontalaria Uharteko kulturretxean. Bihar ere, baina arratsaldeko 6etan Maitane Perezen eskutik ipuin kontalaria San Pedroko liburutegi publikoan. Eta biharko egunarekin bukatzeko arratsaldeko 7 Aitzina Tabernan bertso hori bertso saioa izango da. Otsailaren 17an osteguna gazteen bertso saioa Katakraken arratsaldeko 7.
Bestalde, otsailaren 18an ostirala, arratsaldeko 8 elkartasun kontzertua Zentral Kafe Antzokian Zaporeak antolatuta. Otsailaren 19an larunbata bertso jasa bat-bateko jolasa 8 eta 12 urte bitarteko haurrentzako bertso tailerra goizeko 11etan Txantreako Salestarretan. Bestalde egun berdina baina arratsaldeko 5etan Atarrabiako Kulturretxean Urrak eta Lapurrak bigarren helburua parkea salbatzea haurrentzako zinea. Bukatzeko larunbatean arratsaldeko 8etan Untza eta Arroba Estesa Burlatako Kulturretxeko Antzokian. Aztertu ditzagun orain gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, PP, Gaztela eta Leonen babestea errefusatu du PSOEk, Voxek Casadori presioa eginez. Bestalde egunkariak gorriz nabarmendu du gehiengo aurrerakoia indartzea beharrezkoa dela uste duela PSN-ko kideek. Ondoan Iruñeko zaharren egoitzean 500 plaza baino gehiago dautela jakinarazi du. Beherago hori azpimarratuta eta argazki batek lagunduta, lehenengo lerroburuak dioenez euria ari du Nafarroan hilabete geroago. Eta bigarrenak ordea Sadar munduko estadio berako hautagaia dela dio. Honen azpian argazki batek lagunduta Diario de Noticiasek azpimarratu du Kayetanak UPN-ren barne haustura lehertu duela. Bestalde, UAGN-ek, EHN-ek eta UKAN-ek martxoaren 3rako traktorada bat deitu dutela ohartarazi du egunkariak. Horretaz gain 158 pertsona ospitaleratu dituzte koronavirusagatik Nafarroan jakinarazi du egunkariak. Hurrengo lerroburuak dioenez, Nafarroak urtean 37 kardiopatio inguru detektatzen ditu jaioberrien baheketetan. Eta bukatzeko egunkariak Juan Martínez de Irujo pilotari ohiaren aipuan nabarmendu du eta horrela dio. Ezin dut pilotan jokatu baino bizitza normala egin dezaket. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Egunkari honen lerroburu nagusiak dioenez, Nafarroak murrizketarik gabeko beste fase bat hasi du, baina COVID-ak astean 20 hiltako eragin ditu. Honen ondoko lerroburuak dioenez, PP, Gaztela eta Leonen Voxekin ez dituntzeko beste aukera batzuk bilatzen ari dela. Honen azpian argazki batek lagunduta 3.000 pertsore lapurtu dituztela ohartarazi du egunkariak. Goiko aldean grisez azpimarratuta alde batetik Tuterako aingeruak kegan egingo du berriro 2 urteren ostean idatzi du egunkariak. Bestetik emakumeak grabatu zituen zerbitzariari 30 urte eskatzen dizkiotela jakinarazi du. Eta bukatzeko Diario de Navarrak Álvarez de Toledoren aipuan nabarmendu du eta horrela dio. Ez nuen Adanero eta Saiasen botoa bultzatu. Gararekin jarraituko dugu orain. Azalaren lerroburu nagusiak dioenez, Auzitegi Nazionalak Izadiren aita ere kartzelara bidali du. Honen ondoko lerroburuak ordea, EAJ eta PSE hezkuntzaren oinarriak aztertzen ari direla dio. Azpiko argazkiak lagunduta, hurrengo lerroburuak horrela dio. PFS, ZA eta BESA diru bilketaren ardatz. Horretaz gain, etapa berri hau lehen olatuaren ondoren heriotzen errekorrarekin hasi dela ohartarazi du egunkariak. Bestalde, Barakaldoko kamioilari bat Errioxan lanean ari zela hil dela jakinarazi du Garak. Bukatzeko, S. Moreno lan arloko abokatuaren aipuan nabarmendu du eta horrela dio. Ezin dugu esan orain arau orokorrak kontratu mugagabea izango denik. Berria egunkaria aztertuko dugu orain. Lerroburu nagusiak dioenez, PSEek eta UPek denbora gehiago eskatu dute hezkuntza itunari ekarpenak egiteko. Ondoan argazki batek lagunduta Elujarrek mende erdia bete duela jakinarazi du egunkariak. Bestalde goiko aldean Patxi Bizker aktorearen argazkia eta aipuan nabarmendu du eta horrela dio.
Bertsogintzari ekarpen handia egin zion Otainok, eta baita euskarari ere. Horretaz gain, murrizketa arintze betean, azken astean Hego Euskal Herrian COVID-19ak jota 128 lagun hil direla ohartarazi du Berriak. Honen azpian, Beasaingo erasoagatik zigortutako akusatuari beste 6 bortxaketa egotzi dizkiotela nabarmendu du egunkariak. Gainera, Inigo Gutierrez presoari gradua aldatu diotela eta ezingo duela alabaren ardura hartu azpimarratu du. Bukatzeko ezkerraldean gorriz azpimarratuta horrela dio lehenengo lerroburuak. Zesta punta AEB-tan ukatu dietenaren mina etxean osatzen. Bigarrena ordea Trini Korneianaren aipua da eta horrela dio. Bizitzeko modu bat eman dit mendiak. Eta bukatzeko hirugarrenak horrela dio. Kamila Balieba jauzi laukoitz batetik irrista da dopinaren putzura. Euskal Herria Irratia bukatzeko. Lerroburu nagusiak dioenez, Iruñeko ikastetxe publikoen garbiketan enpresek iruzur egiten dutela salatu du Labek. Bestalde, neurri murriztaileak gaurtik aurrera bertan behera jakinarazi du Irratiak. Bukatzeko Izadiren aita espetxeratuko dutela berriro jakinarazi du. Ikus dezagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Asteartean orduek aurrera egin ahala eguraldia egonkortzen joango da. Goizean goiz oraindik zaparrada batzuk izango ditugu ipar isurialdean, bereziki ipar ekialdean eta elur kuota 1000 metroren bueltan egongo da, baina goizak aurrera egiten duen heinean atertzera egingo du eta ostarteak irekiko dira. Gauzak horrela, arratsaldean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira zeruan eta ateri egongo da. Temperatura maksimoak gutxi igoko dira eta mendebal ipar-mendebaldeko haizeak indarrak alduko du eta hego-mendebaldetik finkatuko da arratsaldean. Asteazkenean hodei ugari izango dugu batez ere iparraldean, baina euri gutxi utziko digute. Egunaren lehen partean zerua estalita egongo da ia denean, baina arratsaldean garbitzera egingo du hegoaldean eta gerora egunaren amaieran iparraldean. Ipar-ekialdean noizbehinka euri apur bat egin dezake, mendebal eta hego-mendebaldeko haizea ibiliko da eta termometroetan baizpa 3 gradu irabaziko ditugu. Gaurkoan Josu Reparaz, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria etorri da platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Josu? Kaixo. Zer moduz ongi? Ongi eta zuek. Oso ongi ere bai. Pozten nahi. Konteguzu pixka bat, oraintxe bertan, Otsoia erdialdean gaude. Zer moduzua urtengo kurtsoa edo ze balantze mota egiten ari zarete? Ikastoletan urte hau urte berezia izan da, toki gehienetan bezala. Baina esan behar dugu, gauzak ongi doa zela. Igazko ikasturtean baino aurtengoan inzidentzia handiagoa izan dela begi bistan da. Zepa berri hau askoz ere kutsagoragoa izan da eta horrek bai eragin du ume kutsatu kopuruetan, itxi behar izan diren gela kopuruetan, baina egia da ari garela ja bueltatzen normaltasunera, kasuak ari dira nabarmen gutxitzen eta orain azken neurri hauekin esan dezakegu ari dela bueltatzen normaltasuna, ez? Maskarak kendu ahal izan dira kanpoko guneetan, ikasleak orain posible dute beste geletako ikasleekin aritzea zenbait jardueretan edo jolas garaietan eta nolabait burbuia kontzeptu hori hasi da pizkanaka ere malgutzen, ez? Orduan esan dezakegu gauzak ari direla hobetzen zorionez eta hezkuntzak daukan askatasun puntu hori ere ari garela berreskuratzen. Eta, zuk aipatu bezala, Omikron variantearekin kutsatzeak areagotu ziren. Orduan, zentroetan nola bizi izan duzu egoera hori eta nola kudeatu duzue? Nolabait hezkuntza departamentutik etorri diren protokoloek eman dituzte argibideak nola jokatu momentu horietan, eta egia da, deigarria izan dela hori, ez? Igazko ikasturtean inork uste ez genuenean
gauzak hain ongi joango zirela, oso ongi joan zirela, eta aldiz aurten, izugarrizko eragina izan du, zepa berri honek. Egia da, irakasle asko eta asko kutsatuta egon arren ere, kutsatuak gertatu direla, eta, ikastoletan zorionez aspalditik ja indarrean genituen tresna digitalak, gailu digitalak izan direla oso baliagarriak, normaltasun hori bizializateko ere etxetik, ez? Orduan, bi hezkuntzak, bai presentziala izan dena eta bai online izan dena, guztiz ongi funtzionatu dute gure kasuan. Eta adibidez, haurrak eta familiak nola bizitzen ari dira egoera hau adibidez zuek, zer erantzun mota jasotzen duzu haiengan? Nik uste dut gizartea anitza dela eta erantzunak ere anitzak dira, ez? Badakigu, gizartean mota askotako pertsona ditugu, zenbaitek ez dute begionez ikusi beraien semeak txertatu ahal izatea, beste batzuk ez dute egoki ikusi beraien seme-alabak maskarak eraman izatea, baina uste dut, gehiengoan ez dela arazorik egon, eta nik uste dut familiek bete dituztela zorroztasunez jarritako arauak denon mesederako, ez? Bai sarrera irteetan, bai umeak guzteko garaian, bai nolabaiteko sintomak izan dituztenean modu egokian jokatuz, eta hori jakinaraziz ikastolako irakasle eta gainerako langileei. Nik uste dut izan dela oso jokaera arduratsua, ez? Nik uste dut gizarteak eta ikastoletan ditugun bai profesionalak eta bai familiak erakutsi dutela izugarrizko ardura egoera honetan, eta nolabait beraien gogoa eta nahia modurik egokienean kudeatzeko egoera berri hau, ez? Nik uste dut sortu dela baita ere, eta lotuta dago ere gure izakerarekin, elkartasun handia batak besteari laguntzeko grin hori uste dut izan dela ere azpimarratzeko, ez? Familiek erakutsi duten jarrera bestei laguntzeko, eta beraien jokaera guztiz, eskuzabala gauzak hobeki joan zitezen. Oso ongi. Eta gero aurren arteko harremanak imaginatzen dute zer aldatu direla edo nola jokatzen dute haiek haien artean? Egia da, umeak oso erraz egokitzen dira egoera berrietara. Nik uste dut, helduok baino gaitasun askoz ere handiagoa daukatela egokitzeko egoera berrietara. Eta helduon ikuspuntutik ezinezkoa zirudien adibidez maskaretara hain erraz ohitzea, edo ohitzea baita ere, jolas garaietan ezin zitezkela ibili nahi zuten tokietatik, baizik eta zituztela eremu mugatuak beraien gelarentzat. Uste dut beraien jokaera eta baita ere nerabeena izan dela oso arduratsua, hori azpimarratuko nuke, eta nik uste dut, malgutzen ari garen momentu honetan, nik uste dut ere alaitasunez eta pozez jasotzen dutela umeek aukera hori, askatasun gehiago izateko bereziki bai jolas garaietan, bai kanpoko eremuetan, eta baita ere beste ondoko geletako ikasleekin nahasteko aukera horietan. Nik uste dut, ongi funtzionatu dutela taldeak, eta jakin dugula baita ere behintzat ikastoletan, ikasleak talde lanean aritzea. Hori guretzako oso garrantzitsua da, ikastolak kooperatiba gara, eta gure ikasleak ere maila kooperatiboan estea oso garrantzitsua da. Eta zentzu horretan, izan dugu aukera gela barruan ere umeak taldeka lanean aritzeko. Garbi dago, ume batek ez duela ikasten taldean lan egiten, ez badu aukera hori. Bakarka lan eginez etengabe ez da ikasten taldean lan egiten eta kooperatiboa izaten. Orduan, nik uste dut jakin dugula ere baliatzen genituen aukerak mugatuak izan arren gure helburuak lortzeko. Eta adibidez, orain alderatzen baduzu egoera 2020an, itxialdiaren ondoren eta klasera bueltatuta iraian, eta oraingo egoerarekin alderatuta hori ze aldaketa motak daude edo nola bilakatu da egoera? Nik uste dut itxiera eman zen urtean, aurkitu ginela, denok hezkuntza sistema berri bat eraiki beharrean egun batetik bestera. Ez geuden ohituta gure klaseak modu virtualean ematen. Ez geuden ohituta hainbat dinamika bideratzen gailuen bitartez.
Orduan, nik uste dut hasieratik ikusi genuela, hori ez, presaz jokatu beharra zegoela, ezin genezakela itxaron asteetan ea zer gertatzen zen pandemiarekin. Hor gure erantzuna izan zen oso azkarra ikasle guztiak gailuz doitzeko. Baita ere guretzat izan zen oso presazkoa irakasleak prestatzea eta trebatzea dinamika berri horietan. Ez delako gauza bera klaseak ematea aurrez aurre ikasle talde bati edo ematea gailu baten bitartez, ez? Eta zenbait jardura ezin dira modu berdinean egin. Orduan hori izan zen gure ahalegina. Ikusi genuen gure saiakera hori izan zela azkarra eta eraginkorra, baina bai ikusi genuen garbi hezkuntzak bere presentzialtasuna ezin duela galdu. Hor ematen direlako hezkuntza sistemaren alderdi oso garrantzitsuak. Pertsonak elkarrekin bizi gara eta gela batetan ematen diren harreman horiek ikasleen artekoak oso garrantzitsuak dira, elkarbizitza garatzea, sakontzea oso garrantzitsua da, eta bai ikusi genuen hori ez, itxiera garai horrek nolabait markatzen zituela oraindik gehiago familia ezberdinen arteko profilak, ez? Eta kaltetuen suertatzen zirela, ja aldez aurretik kaltetuenak zirenak, ez? Uste dugu hezkuntzak balio duela pertsona guztiei aukera berdintasuna emateko, eta horregatik presentzialtasuna guretzat oso garrantzitsua da. Orduan, ordutik ona irabazi dugu presentzialtasun horretan, baina baita ere ohitu gara baliabide teknologikoek ematen dituzten aukeretaz hori posible ez denean aurrera egiteko. Orduan ikustu dut aldaketa izan dela ja ditugula barneratuta hainbat tresna, hainbat modu, hainbat baliabide presentzialtasuna posible ez denean aurrera egiteko hezkuntzarekin, ez? Garbi dago hezkuntza dela gizartearen ardatzetako bat, ez? Osasuna izan da bat oso garrantzitsua, baina hezkuntza ez da txikiagoa. Orduan, nik uste dut aldaketa handia izan dela, denok izan gara kontziente hezkuntzaren presentzialtasunaren beharraz, baina baita ere ikasi dugu teknologiek ematen dizkiguten aukera guztiak ere baliatzen. Eta uste duzu, egoera egonkortzen denean eta normalitatera bueltatzen garenean, pandemia aurreko egoerara bueltatuko dela hezkuntza, edo uste duzuzuk aipatu bezala erabili diren teknologia berri hauen beharra egongo dela berriro ere? Nik uste dut pandemianek erakutsi dizkigula zenbait gauza ere. Eta agian erakutsi digu denok amesten dugun normaltasun hori ez dugula inoiz izango. Ohituratu gara dena oso aldakorra dela. Inork ez zuen imaginatuko honelako izaki txiki batek aldatu zezakeela nolabait munduaren egoteko modua eta jarri gaitu egoera erabat ezberdinean. Horrek uste dut, honek erakutsi digula, eta hezkuntza bereziki hori da, ziurra daukagun gauza bakarra da ziurgabetasuna. Garbi dago, hezkuntzak horri ere aurre egin behar diola, eta gure ikasleak hezi behar dituela, ez egonkortasun horretan, ez behar dituela aldakortasun horretan. Orduan, nik uste dut hori garrantzitsua dela, eta ikastolen momentu honetan estrategian hori dago. Ari gara ezten ikasleak ziurgabea izango den mundu batetarako. Aurten eskolaratuko diren ikasle neska mutil txiki horiek 3 urte dituztenean, garbi dago ezin dugula pentsatu gaur dagoen egoerarako ezi behar ditugula. Ikasle horiek aterako dira ikastolatik 16 urte barru, 17 urte barru, eta topatuko duten mundua garbi dago ez dela izango guk gaur egun dugun mundua. Eta hori ere erakutsi dugu pandemiak, ez? Mundua aldakorra da, eta honelako egoera batek jartzen gaitu erabat eszenario berri batetan, ez? Eta behar ditugun trebetasunak ere berriak dira. Orduan, ikasleekin ere hori da lortu nahi duguna, ez? Etorkizunean aurkituko dugun mundu ziurgabe horretarako ikasleak ez den. Eta garbi dago horretarako ez ditugula behar milaka eta milaka eduki. Eduki horiek eskuratzeko aukera asko egongo dira. Bai behar dugu ikasleak izatea noski bere buruaren oso kontziente, jakitea nor diren,
zertarako dauden munduan, ze indargune dituzten, behar dugu beraien autonomia, beraien autoestima garatzea, ze horiek bai izango dira, beharrezkoak izango dituzten balioak eta euskarriak etorriko den mundu horretan ere. Hori uste dugu oso garrantzitsua dela. Behar ditugu ezi ere, hori ez, nolabait, izaera kritiko batetan, ez irainzten kanpotik datorren guztia inolako hausnarketari gabe. Ikasleak ez behar ditugu hausnarketa gaitasunean. Ikasleak ez behar ditugu baita ere elkarrekin lan egiten, ez, proiektu jakin batzuk lortzeko. Orduan, horiek izango dira, nolabait, gure ikaslea beharko dituzten ere euskarri sendoak. Orduan, pandemiarekin lotuta, hori da, datorren mundua ziurgabea da. Datorren mundua, gaur egun dugunaren oso ezberdina izango da. Osa, mundu horrek ez du izango zer ikusirik. Nola irudikatzen dugu mundu hori? Ba, askozaz ere mundu teknologizatuagoa, irudikatzen dugu askozaz ere globalagoa, irudikatzen dugu zabalagoa, horrela irudikatzen dugu. Eta orduan gure helburua hori da. Ikasle hauek mundu hortarako eztea. Hau, metafora bat jarrita, inongo etxegile batek, inongo konstruktore batek ez luke hasiko etxe bat jakin gabe, etxe hori zertarako den, zenbat jende biziko den, zer helburu izango dituen, hezkuntzan berdin, ikastoletan horretan ari gara pentsatzen zen nolako mundua datorkigun, nolako izango den mundu hori, eta gure ahalegin guztia izango da ikasleak mundu horretarako eztea. Eta mundu horretan ikasle malguak eta sortzaileak izatea oso garrantzitsua da. Garbi erakutsi dugu pandemia honek ere, izateak oso rigidoak ez duela balio. Azkenean, malgutasuna da balio garrantzitsu bat, eta jakin behar dugu egokitzen datozen egoera berrietara. Osongi. Eta hori, ikasle berri buruz ari zara, Josu, orduan pixkatoren matrikulazioak eta hasten direla, ze aurre ikuspen dituzu zuek 2022-2023 kurtsorako? Bueno, gure aurre ikuspenak dira jaiotze tasak nolabait, jaitsi egin dira, Nafarroan asko ez bada ere, Nafarroako zenbait eremuetan jaitsiera hori oso nabarmena da. Ikastolak baditugu kokatuta ere zenbait landa eremutan eta zenbaitetan jaiotze tasa hori jaitsi egin da. Eman dezagun Zangotza, Irunberri, Lizarraldean, jaiotze tasa asko jaitsi da. Orduan garbi dago, familiek aztertu behar dituztela oso ongi dituzten aukera desberdinak hezkuntza sisteman, eta gure aldetik, gure konpromisoa hori da, saiatzea guregan hurbiltzen diren familiak eta guregan konfiantza uzten duten familia hoiei erantzuten modurik egokienean. Garbi dago ikastolak direla euskaraz ezten dituzten, umeak ezten dituzten zentroak, baina guretzat ere hori ez, hezkuntza berritzailea oso garrantzitsua da. Baditugu proiektu oso desberdinak beste ikastetxe batzuen gandik, orduan familiek ikusi behar dute zer dagoen inguruan eta beraientzako egokina den aukera hartu. Esan dezakedana da hori ez, momentu honetan guretzat ume bakoitza garrantzitsua dela, eta hori badakit ikastoletan ditugun irakasle taldeak oso egonkorrak dira, eta egonkortasun horri esker eta duten atxikimenduari esker proiektuarekiko posible da proiektu konplexuak eta berritzaileak aurrera eramatea. Orduan, gure aldetik, ikastoleen aldetik, aurkituko dutena da, beraiek gurugan jarritako konfiantza, saiatuko garela beraiei bueltatzen, dakigun bezain ongi egiten gure hezkuntzako lana. Eta ez dakit adibideak jarri aldituzun, baina zeintzuk dira aipatutako proiektu horiek edo etorkizunerako helburuak ez dakit? Begira, ikastolan proiektu oso ezberdinak jarri ditugu martxan azkeneko urteetan. Ez ditugu jarri moda baten baitan, jarri ditugu sostengu zientifikoa, neurologikoa duten proiektuak. Oso ezaguna da azken 4 urteetan garatzen ari garen Kiba izeneko egitasmoa adibidez. Egitasmo honek duen helburua da umeen arteko jazarpena
ekiditea. Uste dugu, 21. mendeko gizartean oraindik honelako injustitziak pairatzea zenbait ikaslek ez dela inola ere onargarria. Orduan ikastolok garbi daukagu gizarteak hobera egin behar duela, gizarteak aldaketak eman behar dituela, eta hasi behar dugula barrutik, eta barrutik badakigu zenbait umek bizi dutela oraindik jazarpen egoera bat, eta hori dela erabat injustua. Orduan ikastolak ezartzen dugu proiektu hau dago Finlandian garatuta, bertako unibertsitateak garatutako proiektu bada. Hoiekin hitzarmena sinatuta gure profesionalak formatu egiten dira, metodologia horietan, asmo horietan, eta modu sistematikoan, lehen hezkuntza osoan eta DBH osoan, gela guztietan lantzen da kiba egitasmo hau, ez? Eta da modu preventiboan zenbait jarduera garatzea ikusteko ze garrantzitsua den elkarrenganako errespetua, besteak ongi tratatzea, besteak ongi zaintzea, eta olako egoerak ematen direnetan zein izan behar duen gure jarrera eta gure jokaera egoera horiei aurre egiteko. Kiba taldeak sortu dira, eta badagoenean susmoren bat, pertsonaren bat, olako egoeraren bat bizitzen ari dela, bai ikastola barruan, bai ikastolatik kanpo, berehala jartzen da martxan kiba taldea, nolabait egoera hori aztertzeko eta neurriak jartzeko. Hori da helburu bat, hori da baita ere daukagun proiektu bat. Momentu honetan ere, ja esan dezakegu egonkortu dugula haur hezkuntzan hasitako iraultza bat. Izan deitzen da proiektua, Nafarroako 15 ikastolek jarri dute martxan, izan honek badauka noski bere identitatearekin lotutako izen hori, H minuskula eta izan maiuskulatan, haur hezkuntzan izan, eta hor bota ditugu ikastoletako horma fisiko asko. Gelak ez daude konpartituta, ez daude 2 urtekoak hemen, 3 urtekoak han, 4 urtekoak beste tokian, bota ditugu hormak, eman dugu askatasuna ikasle bakoitza mugitzeko modu askean espazio desberdinetan, badaudelako umeak 5 urtekoak badutela berezko joera bat besteak zaintzeko, eta horiek hurbil daitezke 2 urteko umeengana lasaitasunez, eta nolabait ere beraien balio horiek garatu ahal izateko. Umei ematen zaizkie aukera handiak espazio desberdinetan aritzeko, eta familien papera ere proiektu honetan aldatu egin da. Familiek badute aukera umeak ala nahi arte gelan sartzeko eta elkarrekin egoteko. Nolabaiteko konfiantza hori ere garatzen joateko. Asmo honek urteak eraman ditu, ze asmo honek horma fisikoie botatzeaz gain, suposatu du baita ere haur hezkuntzan ari diren hainbat eta hainbat irakasleren buruan zeuden hainbat horma ere botatzea. Eta betikoak edo ohikoak izan diren egiteko zenbait modu bertan bera utzi eta modu berriak eraiki. Orduan, umea jarri dugu gure haur hezkuntzako sistema honetan erdigunean, berak dituen gaitasunak, doaiak, zaletasunak, horiek garatzea modu oso naturalean, hortarako aukera oso desberdinak eskaintzen dizkiogu umeari. Espazio horretan egon daitezke norberarekin egoteko txokoak, egon daitezke etxean egon bali bezala sofak dauden txokoak, manta batekin estali eta irakurtzen ari daitezen, daukate esperimentaziorako gune oso garrantzitsuak, dituzte etxean ematen diren hainbat egoera, sukaldeak eta han bertan garatuta. Orduan honekin batera sortu dugu, material desberdinak, altzari desberdinak, eta esan nahi dut, honek suposatu du iraultza handi bat. Ja egonkortuta dago, eta Nafarroako 15 ikastoletan hori adibidez martxan daukagu. Jarraitu dezake horrela hainbat asmorekin, baina nik uste dut horrela garbi geratzen dela, beti gure proiektuak dute euskarri hori psikologiko, pedagogiko, zientifiko bat, hasten gara hori garatzen, hasten gara inguruko pertsona guztiak formazio hori jasotzen, familiak inplikatzen eta familiak formatzen, eta horrela joaten gara pizkanaka eraldaketa prozesuak ematen. Osongi. Eta orain Josu, elkarrizketa bukatzeko, zer gehitu nahi baldin baduzu amaiera emateko elkarrizketari? Badakigu Nafarroako gobernuak datorren astean egingo duela prentsaurrekoa eta emango duela jakitera
zeintzuk diren aurreinskripzioa egiteko datak, orduan nire aldetik, esan ez, ikastoletan, 15 ikastoletako ateak irekita daudela, familia batek erabakita baldin badauka primeran hurbildu daiteke, baina zalantza baldin badauka ere ze ikastetxe aukeratu bere semearentzat, gonbidatuko nuke hurbiltzera, eta nik hemen gainetik aipatu ditudan proiektu hauek bertatik bertara ezagutzea, ikusi ahal izatea ikastolako instalazioak, planteamenduak, eta jakin, topatuko dituztela profesionalak, benetan, gusto osoz azalduko diotenak familiei beraien egiteko modua eta familiek izan ditzaketen zalantza guztiak argitzeko prest izango dituztela. Horren nik dut momentu garrantzitsua dela, eta esan dudana ez, ikastoletan, gure izakera berritzailearekin eta kooperatiboarekin, hartuko dugu familiek gugan uzten duten ardura hori gogoz, ilusioz eta arduraz. Oso ongi. Bueno, hementxe bukatzen dugu elkarrizketa, Josu. Eskerrik asko beste behin gurekin hitz egiteagatik eta hona etortzagatik. Mila esker zuei. Bai, gero arte. Ikus ditzagun Iruñerriko udalen albisteak zeintzuk diren. Berriogoitiko eta Artikako aurre eskolek otsaiaren 23an eta 24an ate irekien eguna egingo dute arratsaldeko 5:00-tik 7:00-tara. Aurten iaz bezala ezinbestekoa izango da hitzordua eskatzea. Berriogoitiko aurre eskolako jardunaldia otsaiaren 23an izango da eta Artikakoarena otsaiaren 24an. Duela gutxi Burlatako udalak eta Seko Nafarroak lankidetza hitzarmen bat sinatu zuten, enpresa jarduera sustatzen, enpresa berriak sortzen eta ekintzaile berrien proiektuak prestatzen eta bideratzen laguntzeko, eta horrela Burlatako garapen sozial eta ekonomikoari laguntzeko. Iruñeko udalak Txantreako Ezkaba eta Mirabai eskaleen inguruko jarduerak amaitu ditu eta mugikortasun eta ingurumen baldintzak hobetu ditu. Horrela, eremu honek eraldaketa integrala osatzen du, oinezkoen guneak handitzea, Eunate Institutuaren sarrera eskola ingurune seguru bat sortzea, eta Atarrebiako hiribideraino 275 metroko 2 norabideko bidegorri zati berri bat martxan jartzea barne hartzen duena. Gainera, drainatze iraunkorreko sistemak dituzten lorategi eremu berriak ezarri dira eremu horretan. Bestalde, Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak gaur bildu ondoren, hasierako onarpena eman dio lehen zabalgunearen hiri jarduketetarako eta babeserako plan bereziari. Tresna urbanistiko horrek jarduera global aurre ikusten du hiriko eremu horretan, oinezkoentzako espazio atseginagoa izan dadin, lur gaineko ibilgailuen presentzia murriztuz eta beheko solairuko merkataritza jarduerak bultzatuz. Planak orain jendaurraren jarriko denak azalera handiko etxebizitzak zatitzeko errastasunak ere aurre ikusten ditu. Gaurkoan, HT gelditu Nafarroa plataformatik etorri zaigu platora gurekin hitz egitera Julio Villanueva. Kaixo, egunon? Apa, egunon. Zer eman zaude? Ongi, orain prestaketa bete-betean eta nola teatzen den larun bateko jardunaldi informatibo hau altaboz deritzana. Horixe galetu behar nizun orain, Julio, 19 larun baterako prestatu zuen jardunaldi bat. Zergatik, helbururekin? Ikusten genuelako beharra bazeola, ez? Aspaldi hontan, ekintzak eta manifestazioak eta bar, eta mugitu, baina gero ikusten genuen badala hausnarketa garaia, ez? Nolabait ikusi gelditu nolabait momentu batean eta ikusi nola doan
HTren kontua eta hausnartu, ez? Hortik aurrera ze borroka egin behar den, eta ikusten genuen benetan HTren mitoa erortzen ari zaiela. Osea, zera baten esaten zuten, bai, ekonomia piztuko zutela, lurralden kohesioa sustatuko zuela, lanpostuak, hainbat eta hainbat, adibidez, merkantzietakoa, esaten zuten, merkantzia garraiatuko zituela. Olako gezurretan oinarritutako proiektua zen, ikusten ari gara, benetan mito horiek guztia pikutara joaten ari zaiela. Eta gaur egun, HTaren lanak eta HT bera ere, nolabait ustelkeriaren sinonimoa dela, diru xahutze ikaragarriaren islada dela, suntxiketa, txikizioa, gero ere, gaur egun, inoizko krisialdirik ekonomiko gorrienean gauden honetan, hainbat eta hainbat diru xahuketa suposatzen du, beste behar sozialak asetzeko erabili beharko zena. Orduan, hori da, bada momentu horretaz guztiaz nolabait hausnartzeko, eta horregatikan, pentsatu genuen, hori, holako hausnarketa eguna edo jardunaldi informatibo bat egiteko beharra zehola, ez? Bai. Bai, hori da. Galdetu behar nizun, orain jarraituko dugu larunbateko jardunaldiekin, baina galdetu behar nizun, zuk aipatu duzu, erortzen ari dela mitoa edo erortzen ari dela proiektua orokorrean, zergatik uste duzu gertatzen ari dela hori? Ikusten ari gara, benetan gezurretan oinarritutako mitoa zela. Osea, zera baten hitz egiten zuten aurrera bideaz, progresoa, modernitatea, eta azken finean guzti horren atzean izkutatzen dena eraikuntza lobiaren diru gosea, nolabait askotan bultzatzen duena edozein motatako gobernui berdin dio ze koloretakoa den. Baina azkenean lobi horrek nolabait menperatzen duela ekonomiaren jarduera eta orduan bultzatzen duela olako proiektu suntsitzaileak eta egitera, ez? Eta orduan horregatikan, horren inguruan, beraiek ez dute esango, bai, hau gure laguntxoak aberastekoa dela eta elite ekonomikoak eta hoiei begirako proiektua dela, beraiek hori guztia mozorrotu egiten dute, ez? Eta orduan, mozorro hori ja erortzen hasia da, eta noiz eta inoizko, leheno aipatu dut, inoizko krisirik, ekonomikorik gorrienean, baino global, ekologiko globalaren, hori ez, nolabait ikusten ari garena, nolabait 80. hamarkadak eta ekologismotik, baino baita ere, arrazionaltasunetik begiratuta, ohartarazten ziguten, ez? Osea, mundu hau finitua da, ez da mugarik gabekoa, orduan nola edo hala bukatu inen da. Eta gaur egun iristen ari gara, hori, ez? Krisi orokor ekologiko horretara, ez? Nolabait petrolioaren gainbera, baino baita ere beste metal eta beste ondasun askoren gainbera ere. Eta horrek guztia baita ere, ze suposatzen duen, nolako txikizio sortarazi dugun amalurrean eta ze nolako erantzuna da amalurrarena, aldaketa klimatikoa, lur benetan emankorraren galera, kutsadura, eta nola edo hala horrek guztiak nolabait bideratzen gaitu esatera benetan kapitalismoaren azkenekoetan gaudela. Hori da, orain herri mugimenduaren partetikan orain hor dago koska, ez? Aber nola bideratzen dugun. Kapitalismo hau benetan suntsitu behar dugu, nola edo hala, baino suntsiketa horretan nik uste
gatazka handiak izango direla eta herri mugimenduen partetik osongi erakundetuak eta osongi antolatuak izan behar garela krisialdi gorri horri aurre egiteko. Orduan, horren artean dago, hori, HT-ren borroka, HT-a nola edo hala gelditu behar dugu, eta guk gure nolabait aletxo bat jarriko dugu borroka honetan, ez? Osongi. Eta orduan orain jardunaldietara bueltatuta, hainbat hitzaldi prestatu dituzu egun horietarako, eta ze islariren eskutik emango dira? Bai, lau saio izango dire, lehenik eta behin izango da Andoni Kortazar. Andoni Kortazar da UPV edo EHU-ko ekonomia irakaslea, eta horrek azpimarratuko du nolabait HT-a ez dela berdea. Ze askotan aipatzen digute aldaketa klimatikoaren aurkako neurrien artean aipatzen da, ez? HT-a ez dakiz zer. Horrek desmontatuko du ideia hori, ideia faltsu hori, ez? Bigarrenik, David Oioz etorriko da, baita ere bera UPV-ko irakasle, ekonomia sailean irakaslea da, eta hau nahiko aditua izan da HT-aren balantze ekonomiko aztertuz, ez? Bai estatu mailan, bai Nafarroan ere nolabait oposizio mugimenduak enkargatutako lan bat egin zuen bere garaian, duela ja 10 urte, eta horrek nolabait desmontatuko du beste mito ekonomiko hori, ez? Argi dago, ez da, Estatu Espainiarren ez dago bakar bat ere, ez da Madrid, Bartzelonakoa ere, nolabait errentagarritasun ekonomiko-sozial minimorik duenik, ez? Eta orduan, horrek desmontatuko du hori. Are gehiago, Nafarroan, populazioari begirata guztiz benetan errentagarritasun gabeko, gainera zulo ekonomiko beltzean eramango edo sartuko gaituena, ez? Hirugarrenik, etorriko da Urkoa Paulaza. Urkoa Paulaza da Argiako kazetaria, historian lizentziatua, eta honek oso lan ona egin zuen duela 3 urte edo, Zuloan izenekoa, eta honek aztertu zuen nolabait askotan albo batean utzi dugun kontua. Hau da, HT-a lan esplotazioan oinarrituta dagoela. Berak aztertu zuen nola etortzen ziren langileak ekialdeko Europatik, Andaluziatik, eta beraien estatuko edo beraien nazioetako lan konbenioekin, eta behartuta daudela batzuk 12-14 orduko lan jardunaldiak egitera, ez? Eta oso baldintza txarretan, horren ondorioz estatu mailan 60 piko langile hil dira HT-ren obretan, eta Euskal Herrian, Euskal Y-an 10 langile hil dira, ez? Eta laugarrenik, Elena Díaz etorriko da, azkeneko saioa ematera, eta hau da, Ekologistas Martxan, Ekologistasen Akzioneko nolabait garraio sailaren aditua. Eta honek nolabait lotu inen du HT-aren hondamendia eta egungo trenaren gainbera ere. Ze ikusten ari gara, etengabe, HT-a martxan jartzen den toki guztietan zerbitzu, nolabait, ohiko trenaren zerbitzuak eta kalitatea jetxi eta askotan desagertarazten duela, ez? Orduan nolabait bata bestearekin lotuta dagoela. Horiek izango dira 4 hitzaldi nagusiak, baina horretaz gain ere, hasiera baten egingo dugu aurkezpentxo bat HT
Nafarroan nola dagoen, nola dauden obrak eta gero baita ere eguerdian bazkaria egingo dugu, gaur da gainera azken eguna nolabait apuntatzekoa, izena ematekoa, eta gero azpimarratu nahi dugula ere, zazpiretan, atxaldeko zazpiretan, izanen dela kalejira bat. Kalejira errebindikatiboa, baino baita ere jai girokoa, Alde Zaharren barna, plazara zentro komunitariotik abiatuta. Orduan, jardunaldia non izango da? Jardunaldi izango da, Iruñeko kale nagusian 31an dagoen zentro komunitario plazara izenekoan, eta, bueno, bertan dago, denon eskuragai, eta hori, gonbitea luzatzen dugu jende guztiari, Iruñakoaz, Iruñarrikoaz, eta Nafarro edo Euskal Herriko jendeare etorriko dela, badakigu, eta, bueno, oraindikan prest zaudete, hori ez, izena emateko bazkarirako, baina, bueno, bazkarirako ez bazarete etortzen ere, bueno, lau hitzaldi oso interesgarrik izango direla, eta, bueno, horietako batera, edo guztitara, edo gonbitea luzatzen dizuegu. Osongi. Eta zenbateko partaietza espero duzu larun batean? Bueno, honezkero ja 50 bat lagun apuntatu dire bazkarirako, baina espero dugu egunean zehar 150 lagun pasatuko direla, hitzaldi ezberdinetatik. Igual guztiok ez dute parte hartuko lauetan, baina, bueno, espero dugu mugimendu handia izatea. Eta HT gelditu Nafarroa plataformak normalan egiten dituen ekintzetan, zenbateko partaidetza dago, normalan jende asko izaten dira? Bueno, segun eta garaiak ere, ez da aztu behar ja urtek eta urte daramazkigula borroka honetan, bere gain berak izan dituela, eta ekintza eta ekin moldeen arabera, batzutan manifetan, milaka lagun, beste olako jardunaldi informatiboetan gutxiago biztan da, baina, bueno, bai, izaten da, gora bera handiekin ere. Eta adibidez aipatu bezala, jardunaldi informatiboak ez prestatu dituzue larun baterako. Ze egoeratan dago borroka honen, borroka hau ze egoeratan dago, uste duzu falta dela informazioa jende artean edo? Nik uste ja informazio fasea nolabait gaindituta dagoela. Nik uste ja badaramagula aurten beteko dugu 29 urtez, borroka hontan murgiluta gaudenetik, eta nik uste fase informatiboa edo nik uste ja nolabait gaindituta dagoela. Jendeak ere ja badu iritzi bat. Batzuk alde, beste batzuk kontra, zonalde nekazal inguruko zonaldetan edo guztiz zuzendu, bueno, zuzenki kaltetutako jendearen gan nik uste zeitza borobila nagusitzen dela. Hirietan ez horren beste, ze hirietan nolabait bizi garen mundu artifizialdu honetan nolabait beste azpiegitura gehiago da, ez? Eta orduan jendeak hor badago agian lan asko egin beharra, ez? Hirietan gehien bat, ez? Baina, bueno, nik uste zonalde kaltetuetan eta, bueno, Iruña ere eta hiri handiak ere kaltetua gara, ze nolabait kalteo naiz eta horren islada nabarmena ez izan, baina bai HT bezalako azpiegiturek nolabait kalte orokorra, globala izaten du, ez? Energia konsumoa dela, suntxiketa orokorra, eta arestian aipatu dugun bezala, hori, ez? Krisi ekologiko global honetan zerikusi handia duena, ez? Baina, bueno, hor dago koska, ez? Hiriko jendea nolabait aktibatzea, indartzea, kostatzen da, baina, bueno, hortan gaude. Eta HTren proiektua oraintxe bertan, Nafarroan, ze egoeratan dago? Egoera nahiko zaila eta arazo handiak ditu. Ez da ahaztu behar, proiektu honek badaramala obretan, badaramala aurten egingo dela 11. urtea, eta oraindikan bakarrik 15 kilometro besterik ez dut egin.
15 kilometro gaina azpiegitura, ez gainestruktura. Guk gainestruktura deitzen diogu, edo deitzen da, hori ez, katenaria, kableak, argiztapena, segurtasun kontuak, eta hori oso garestia da, eta oraindik egiteke dago. Orduan, 11 kilometro, besterik ez badut egin, 15 kilometro besterik ez badut egin, 11 urtetan, gure kalkuluen arabera eta inbertsio erritmoa mantentzen bada, HTA Nafarroan egingo da 200 urtetan. Orduan, hau benetan sustengaitza da. Sustengaitza ezin da luzatu obra bat horren besteta. Hor adierazten da benetan ze ahulezia duen proiektuak. Ze punturaino eta ikusita Maria Txibitek egindako iragarpena alegia, Next Generation funts, Europako funtsa horietatik, COVID ondorengo funts horietatik, nolabait egoera ekonomiko zai hau nolabait berpizten saiatzeko edo laguntzeko edo ara nun inbertitzen dutela guztiz defizitario, guztiz untxigarria den azpiegitura batean. Orduan, ikusten da benetan ahulezi ikaragarria dutela. Gaur egun esan dezakegu inongo zalantza izpirik gabe azpiegitura hau erreskatatuta dagoela, Europako funtsak ere baliatzen ari direla hau nolabait berreskuratzeko, 150 milioi gastatuko dutela, eta inongo ez hankarik ez bururik ez duen proiektu batean. Alegia, 200 kilometro nolabait hauetan, Iruñan, nolabait Kortesetik atera eta Ziorditik, Sakanatik atera nolabait Euskal Igerekoarekin lotzeko, 200 kilometro hauetan, bakarrik gaur egun ari direla Kastejon eta Iruñar artekoa. Eta hortan, ari dire, gora berakin, batzutan geldirik, egon ziren 3 urtez geldirik lanak, piztu ziren berriro, azailtasunak izan zituzten 2 azpitarteotan, baina, ari dira, nola, baina ikusten ari garena, benetan, hau zakarrontzira botatzea dela, ez dirua bakarrik, suntxiketa ere. Gaur egun adibidez, Martzillatik pasatu besterik ez da behar ikusteko zenolako barrabaskeria egiten ari diren, hor gainea babestuta dagoen zonalde batean. Aragoi ibaiaren albo batetik bestera sekulako zubibidea egiten ari dire, sekulako triskantzak eta aranun eta gainera hori, Bernardo Ziriza kohesio konsellariak animaleko deklarazioa egin izango balu bezala aurkeztu zuen 2026-rako Kastejon eta Kanpanasen arteko abiadura handiko tren bat zabalduko zuela. Ez du ez hankarik ez bururik. Nik uste hiritargoari, nik uste edo herriko jendeai edo, nik uste trufa besterik ez digula egiten. Osea, holako diru triskantza ikaragarria, gero suntxiketa, gero ez dakiz zer, eta iragartzeko Kastejon eta Kanpanasen arteko HT bat egitea. Osea, ez du, orduan, nik uste deklarazio horrek ere bere ahuleziak dituela, ze ikusi besterik ez da behar, beste tartetan ez dela ez obrak hasi, ez dagoela proiekturik, adibidez, Zaragoza eta Kastejonen artean ez dago ez da proiekturik ere. Gero, Kanpanasetik goiti, Iruña bitarte ez dago proiekturik ere. Gero, zer esanik ez, bukle ferroviario ditxosozko hori, kendu ezabatu behar dutela hemen Iruñan, ez dago proiekturik ere. Iruñatik goiti, Iruña eta Sakana tarte hortan, ez dago proiekturik ere. Orduan, zertan ari gara, ez? Orduan hori da guk salatu nahi duguna, benetan ez hankarik ez bururik ez duen proiektu baten aurrean gaudela, eta hau nola edola gelditu behar dela, arrazionaltasun minimo batengatik, ez? Oso ongi. Orain elkarrizketa bukatzeko, nahi baduzu zeo zer gehitu, zure txanda.
Barkatu? Elkarrizketa bukatzeko, Bai. zuk aipatu ezakez orain nahi duzuna, Bueno, hori borobiltzeko pixka. animatzea, aipatutako arrazionalgabekeri honen aurrean nik uste, erantzun irmo baten beharra dugula, eta guk animatzen dugu, ez bakarrik atxetenen aurka, baizik eta, beste lurraldea edo amalurra edo deitu nahi zuen bezala suntsitzera datozen proiektu hauek guztiei aurre egiteko. Hor bakoitzak baditu bere zonaldeetan, baditu hainbat proiektu, orain eolikoak, eguzki poligonoak, aroztegia. Zoritxarrez, kapitalismo terminal honen nolabait adierazgarriak diren, hori ez, ogi apurroiek ere, azkenak nolabait irensteraino kapitalismo ez da geldituko. Orduan nik uste guk gelditu behar ditugula, beraiendako guztiz premiazko diren proiektu hauek guztiak gelditzea, ez? Eta nik, edo guk animatu nahi dugu, jendeak pixkota aktibatzea eta gure geroa jokoan baitago eta benetan egoera historiko baten gaude. Edo honi buelta ematen diogu edo bestela jai dugu. Oso ongi. Julio, eskerrik asko etortzagatik eta gurekin informazio guztia hau partekatzeagatik. Zuei, nolabait gure mezua helarazteagatik. Oso ongi, eskerrik asko. Bale, ba. Hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko beste behin horregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.